estreinatzera, eta gurekin Manu izagirre dugu Balazta elkarteko kidea, eta datozen minutuetan elkarte honek egiten duen lana ezagutzen saiatuko gara. Lehenik eta behin, Garrendiko egoitza berri honetan gaude, Manu, konta iguzu berri hona izan bada Balazta elkartearentzat, behingoz egoitza bat izatea, ezta? Bai, hori da. Orain arte 2006-tik ez du egoitzarik izan, eta, ez genuen horrenbeste behar ez genuelako birziklak eta proiektu hau hasi horretik. Hiruko udalak utzi digu Avenida Euskal Herria 12an lokala, lehenko aurrezkoa da, eta batez ere hori da, proiektua horretaratzeko lekua. Birziklatu proiektua Foru Aldundiaren babesarekin da, eta Gipuzkoa mailakoa da. Ez da gure eskualdean bakarrik, baizik eta Gipuzkoa mailakoa. Gertatzen dira oraindik hasi berria dela, eta Gipuzkoa mailan leku gutxi dela martxan. Dago erreteriko gurtilartea, eta gainontzekoak horrek dira lokala eta lanketa egiten. Eta konta iguzu, zertan da birziklatu proiektu hau ezagutzen ezkontzen entzako? Neko txikia da, bizikleta pila bat daude, trasterotan kalean lotuta eta erdi utzita, eta horiek biltzeko proiektua da, bildu eta berriz erabili. Kontua da, bizikleta alik eta gehienak erabiltzea, eta ez denak, €8.000 bizikleta izatea. Esan nahi dut, bizikleta asko daudela erabiligarri, edo piezaren bat aldatu eta erabiltzeko moduan, eta gaur egun badakigu merkaduaren hor dagoen, eta askotan arazo daude piezak lortzeko, konponketak egiteko, orduan nahiko proiektu zabala da, alde batetik piezak lortzen dira, eta bestetik lortzen ditugu baita ere bizikletak, guk erabiltzeko elkarte bezala, ikastaroak emateko, edo doantza modura ere ematen dira elkarteta. Ez dira zuzenean doainik ematen pertsonei, baina bai Caritas, edo Gurutze Gorria, edo horako elkarte. Adibidez orain Harrera Sareari 4 bizikleta emango dizkiogu, prestatuta dauzkagu. Primeran, eta beraz, egoitza hainbat ekintzetarako edo jarduera gauzatzeko erabiliko duzu, ez da? Hori da. Orain egoitza izaterakoa, adibidez, datorren larun batean, hilako behin izango da hitzaldi txiki bat aurkezten bat. Aurkeztuko dugu, guk ez aurkeztuko du Erkuden Almagro, bizikume proiektua, Iruñean sortu zen, baina zabaldu da leku askotara, eta hori aurkeztuko du emakumeak eta bizikleta kirol aldetik eta zentzu zabaldu. Eta hori zera, Balazta elkartearen jarduera, bizikletaren erabilerarekin, estuki lotuta dago, ez dakit nola ikusten duzuen momentu honetan, zein egoera dagoen Irunen eta baita Bidasoa eskualdean bizikletaren erabilerari lotuta. Ez dakit jendeak bizikleta erabiltzeko ohiturarik duen edo ez? Nahiko gauza konplexua, esan dio eta zenean bizikleta lotuta dago jende askoren ikuspegitik kirolari. Guk ez dugu hori bultzatzen ez zer edo bezala kirol parte bat, baizik eta mugikortasunari, mugitzeko batetik bestera herramienta bezala. Deno dakigu, klimaren aldaketaren kontua, beste gauza, eta uste dugu, benetan ala uste dugu, ala sinisten dugu, bizikleta izan daitekeela mugitzeko oso modu efektiboa. Ez dugu ezer berririk esaten, hau denok dakigu, gertatzen da gero, egunerokoan ohitura aldaketa bat suposatzen du, eta badakigu zaila izan dela ohitura aldaketa. Hori zera, ohitura aldaketa bat da, baina aldaketa hori gauzatzeko baliabide egokiak izatea ezinbestekoa izango da. Ez dakit benetan gure hiriak bizikletaren erabilera sustatzeko egokituak gaude. Hori da kontua. Hemen denon bultzada behar dugu, eta noski instituzio publikoen bultzada behar dugu infrastruktura egiteko. Ez hori bakarrik, azkenean da baita ere
kotxe gidariak errespetuz ikustia bizikleta, 30 abiadura badakigu leku azotan gehienetan jarri dela, guzti horren laguntzen dugu, jendean beharra dago. Orduan, argi dago, beste egin balekutan ikusita, infrastruktura jarri ezkero, jendeak bizikleta asko gehiago egiten duela. Badaude adibide asko, hiri handiak eta gertukoak ere. Horixe da, azken finean jendeak hartu beharreko ohitura da, baina ez dakit, webgunean eta sare sozialetan ikusi dugu ez baduzuela hori kontagailu moduko bat, Irunen batez ere, edo gure inguruan, zailtasunak dauzkaten puntu horiek aipatzen dituzue, ez dakit zeintzuk diren oraintxe, hobekuntzaren bat behar duten puntu horietakoren bat. Irun hondarribien daia, eta azkenean, Irurak elkartuta dauden nahi eta nahi ez, eta gure planteamentua beti izan da hiru hiriak, hiru herriak. Gainera ez bizikletaz ibiltzeko oso egokia dira, ez dago komanda handirik, eta badakigu distantzi handirik ere ez dagoela. Hiru hirien artean, 6-8 kilometrotan gauzak asko daude, eta baita laguna joateko edo, ikasketak egitera joateko edo erosketak egitera joateko ere bai. Denok ezagutzen dugu gutxi gora bera bidegorri sarea nola dagoen, eta nik uste dut ez zenbarrik izango, lotura falta dela, bidegorri puskak daudela, zenbait kasutan logikarik ez dagoen bidegorria dira, behartzen dute bizikletan bueltak eta bueltak ematera, eta azkenean, ez da bidegorri sare erabilgarri da. Hobetu daiteken zerbait da. Eta noski, ez dago Irun hondarribia elkartu gabe da, bidegorri ez daukagu, elkartzeko, eta azkenean egunero bizikletaz ibiltzen denak, kotxe tartean ibiltzera ohitutzen da, eta sustoak eta guzti hori. Orduan, horrek berak jende asko desanimatzen du, ez du animatzen. Horixe da, ikusten dugu ez, 2020ko aurrekontu parte hartzaileetara begira, Irunen mozkatu dela, ez? Eta herriak aukeratu du, hori, bidegorri saria osatzea eta hobetzea, esan dugu esakegu jendeak gutxienez intentzio hori baduela, ez? Bai, besteleko azotan, gu ez gara isla bat, esan dut, besteleko azotan gertatu den modura, hemen ere ziur daude gertatuko dela. Infrastruktura dago momentuan, jendeak gertatuko du. Eta, konbentzu, Balazta alkartaren inguruan, zer egin bat alkarteko kide izateko, zer dakar horrek edo nola lan egin duzuen? Oso besa, webgune bidez, edo onera zuzen etorrika, edo email bat bidaliaz, egin daiteke bazkide modu errazean. Azkenean dira, 3 kuota desberdin dira, bat izan ditzateke langabeziak, langabeziak daudenak, eta horiek 10 euroko kuota daukate. 18 urtetik gora kuota normala izango du dira 20 euro, beti urtean izaten dira. Eta gero familiko kuota dago 40 eurotakoa, famili guztia egiten bada bazkide. Kontua da bazkide izatea, zer suposatzen duen, hori da. 20 euro nahi du, bien baino, horrek ematen du eskubidea izango dugu, tailerra erabiltzeko, eta hemen dauden piezak, bizikletak, hainbat elementu bizikletak egin lotutakoak, erosia izatea ere bai, beti prezio oso berria dira, euro bat, 2 euro, 5 euroko piezak eta dira, bizikletak ere oso prezio merken lortu daitezke, eta hori da bazkide izan behar. Bestela, bazkide estenak, ezin du ez bizikletarik eta ez piezarik lortu eta Primera, eta elkarrizketarekin amaiteko konta igutu, etorkizunera begirazten proiektu dauzkazun buruan, edo zertan mundu izan inbertzea duzu? Bueno, 1000 gauza dauzkagu buruan, gero egin dira. Ikastaroak ematea, orain arte egia esan eskerak egin sartu bat ematen dugu, baina hori ere martxan daukagu, bertan konpondutako bizikletak erabiliko ditugu, eta ikastaroak, badirudin mundu guztia baita bizikletak egitzen, baina ez da horrela, eta ikastaroak egia esan
ematen duenari, kasarra ematen duenari ere asko erakusten dio, zergatik ikusten duzu, jendeak zebait da, beldurra daukala, eta guzti hori, hobetu behar da, bizikletaz gehiago egitzeko. Ikastaroak, eta gero, mekanika ere guk ikasi behar daukagu, zergatik asko ez dakizigu, badaukagu bat elkartean, nahiko mekanikari gora, baina ikasten ari gara. Beste elkarteekin ere lotura, noski, endaia daukagu, bidazoa bestaldean reziklarte daukagu, gure referentea dira, zetik urte batzu da bazite, bizikletak eta ezen gauzak biziklatzen, bazkide asko dauzkate, eta egia zen, guztor baten durla dituzteak. Baionako txekendola, erranderiko urpilartean, hori edenak dira, elkarrekin goaz. Primero, más anda guztiarekin geldituko gara, mi eskertuko ere galderak eban dut.